gaurko elkarretatzea egin dugu 3 helburu nagusirekin. Lehena adieraztea Ferozka bat proiektuan ingurumen inpaktuaren inguruko alegazioak atera ditugula eta martxoaren 14 arte badaukagula epea entregatzeko eta institutuan gaur geneukala jartzeko egiteko eta horretaz gain herritarren eskura jarriko ditugula alegazioak hurrengo egunetan. Bigarrena helburua da salatzea politikari guztien orokorrean onartzen dituztela proiektu guzti hauek, izan PTS-aren onarpenaren bitartez edo beste onarpen batzuen bitartez. PTS eskualdean onartzen badute, hainbat zentral fotovoltaiko eta eoliko gehiago sortuko dituzte. Esaterako beste hainbat zentral fotovoltaiko edo Laudion Goikogan-eta-Ganeko gortan jarri nahi duten zentral eolikoa. Horretaz gain, deitu nahi dugu martxoaren 22an Euskal Herria Bizirikek deitu duen manifestaziora, Gasteizen izango dena.